mugimendua. Oinarrizkotzat jotzen dugun gaitasuna da, leku batetik bestera mugitzeko ahalmena, gauzak heldu, bota edota eman ahal izatea. Zer gertatzen da mugimendu urritasun bat dugunean? Nola hobetu daiteke adimen urritasuna duten pertsonek sufritzen dituzten mugimendu ezgaitasunak? Bizkaiko Foru Aldundiaren ekarpen ekonomikoa, Lantegi Batuak erakundearen erabiltzaileak eta EHUko fisiologia saileko ikerlariak. Hiru osagai horiek batuta, Feldenkrais metodaren eraginkortasuna frogatu dute, adimen urritasuna duten pertsonengan lehenengo aldiz. Mugimenduaren berrezitzean datza metodoa, adimen urritasuna duten pertsonen zahartze goiztiarra prebenitzea helburu. Feldenkrais metodoa nahiko ezaguna da fisioterapeutentzako, orain dela 40 urte inguru sortutako metodoa delako eta erabiltzen da asko mugimenduaren berrezitzeko. Oso metodo berritzailea da, Euskal Herrian bakarrik darama 5 urte eta inoiz ez da izan erabilia gure kolektiboekin. Orduen, Moshe Feldenkrais dela egilea, bere planteamendua da, ez dala egia sartzeko adinetan galtzen duguna konexio neuronalak. Baizik eta egiten ez dugunean ariketa konkreto batzuk edo mugimendu konkretu batzuk konexio neuronala horiek ez dira sortzen. Metodoaren helburua da mugimendua hobetzea, baina era ez zuzen batea. Sortzaileak sortu zuen ezagutzen arte martzialak eta mugimenduaren oinarriak, mugimenduaren fisiologia, orduan honen nahasteren bidez, pentsatzen da hoberena dela mugimendua ez agintzea. Baizik eta gorputzari instrumentuak ematea mugimendua berak, mugimendua sortzeko, bideratzeko erraztasun gehiagorekin. Sesinotan lantzen ari dena da mugimendu batzuen bitartez berriro sortzen dira konexio horiek eta orduan burmuinanen garapena etengabekoa da. Beti esaten da adin bat helduta galtzen dugula memoria, galtzen dugula beste gaitasun batzuk eta metodologia honen oinarria da geldiketa horren prozesuaren aurre egitea. Azkenean normalian oinez etortzen naz biltzen, etxetik oinez juten naz. Hamendi bebai etxera lanera oinez juten naz. Eta gero juten, topaten nuen launa, beren etxera be oinez juten naz. Etortzen naz ona bebai oinez. Geldi, jubilten nendien pa beste gauzak etxeko, igual kostumbri ibiltzeko, barakozu txakurra ba, txakurra juteko, ez jauteko enguztizatun bata, botata oian edo sofan. Feldenkraisak eskatzen dagoena da, teoriak esaten dagoena da integrazio korporala ukitzea. Orduan, gero ikusten baduzu sesio bat, eramaten dagoen sesioa, ezin du egin ariketa berak. Esan behar du zer egin behar duzun, adibidez. Mugidu eskumako eskua eta eraman zure okondora, ukondu hori eraman atzera, baina ezin du egin. Berak, esan behar du esaldia, pertsonak interiorizatu behar du zelan eginten den hori eta gero egin. Lehenko jartzen dugunean, oinez emilten gara bueltat emoten. Gero, hartzun kortxan batzuk eta tumba. Eta gero txelo jarrezio batzuk eta, klaro, dinometia da, badako zuzio zer, min, para. Fizikoki ja ikusten zitzaien, ez, energia hori, baina astiro-astiro, denborarekin ze hori ja 8 ilegoiaz ia 9 egiten Feldenkrais ezinoak, ikusten da egunerokotasunean. Edozein mugimendu egiteko, batez ere, haien minak bebai, kentzen dira ezinoak egin ostean, eta hori iruditzen zait pasada bat. Eta bereziki interesgarria da jende honentzako arazo handienetariko bat euren mugimenduarekiko arazoa dalako. Orduan tresna hau oso erabilgarria da merkea dalako, lehenengoz. Bigarrenik zabaldu daitekelako erraz talde handienetan, eta hirugarrenik euren mugimendua hobekuntzaren bidez lortzen duzu euren osasunean era zuzen batean eragina izatea, hau da, hobetzen da euren funtzionaltasuna, arazo gutxiago dutela mugitzerakoan, min gutxiago, min orokorrak, bizkarreko minak, orokorrean hobetzen da osasuna eta bizi kalitatea, baita funtzionaltasuna ere. Aldundiaren diru laguntzarekin saiatzen ari gara metodologia desberdinak egiten, eta Feldenkrais da horrietako bat. Bizkaiko Foru Aldundiko Giza Ekintzako sailak bazuen martxan proiektu bat, zahartzaroaren ondorioak ekiditzeko edo hobetzeko kolektibo honetan. Orduan bat zetorren perfekto gure ideiarekin. Euskal Herriko Unibertsitateak okintza hauen interesa gure saioaren metodologia honen emaitzak modu zientifiko baten neurtzea. Guretzako oso importantea izan da elkarlan hau, ze nahi eta nahi ez guk aldugu okin erantzun kualitatibo bat gure jendearen parte hartzea ostean. Eta eurek egin zauien olako neurketa askoz zientifikagoa. Orduan, euren kolaborazio guretzako izan da oso garrantzitsu, ze holan ikusten dugu ze motako emaitzak ematen ari den konkretuki. Aukera Lantegi Batuak enpresan proiektu hau aurrera emateko, eta honen helburua izan zen horko erabiltzaileen bizi kalitatea hobetzea kontuan hartuta, euren arazo nagusietariko bat da zahartze goiztiar bat dutela. Orduan, zahartze goiztiar horren ondorioz, mugimenduarekiko arazo asko sortzen dira, gaixotasun orokorrak eta bajak eta abar. Orduan, lehenengo pausua izan zen honetan Lantegi Batuaren bidez zahartzea. Nire arribitzaren jo, hori txollo bat dakuzue. Beste persona, ja, dago urtian, eta ez dago zure gauzak. Dago zue, sueldu errespetata. Etzen duzue, hau, lectura, manualidades, relajación, eta bagen, eta, bueno, nien atzuten pelikulak ikusten. Baina, hau, jode, nik ukidago hori zure oportunia. Itxin posible oportunia, Josu, antean izara listua. Ez, haien emozioak bebai aldatzen direla. Igual datoz azerre, eta Feldenkraisekin pasatzen da azerre hori. Ez dakit azten duten, edo benetan ez, hain lasai hartzen dute, eta hain sartzen dira Feldenkrais ezinoetan, ze azten dira tristetasun horiek edo azerre horiek. Biltze pasada, burua asko emoten duzu bueltia. Eta petxante duzu, ondoetzik, azarratu naz. Eta nizetako. Eta igual, bagozu pizkaten jarrizioetzen. Eta pazientzia gizu hartzen duzu. Aldundiaren babesarekin, alegindu gara egitea holako metodologiak epe ertain edo luzean. guk bai orain arte landu izan duguna izan da ikustea ze metodologia dagokien jendeari, baina orain nahi dugu egin olako epe luzerako ikerketa bat. Hau izan daiteke arrakastaren gako bat eta jarraitu behar dugun bidea. Ikerketa honetan batu direlako agian hiru gauzarik garrantzitsuenak edo hiru ikuspunturik garrantzitsuenak gizarteari begira. Alde batetik gizartearen papera edo gizartearen rola giza ekintza sailaren bidez, bestalde enpresen bultzaka da Lantegi Batuaren bidez, eta gure partez ikerkuntza edo ezagutza. Orduan, hiruak batuz, nire ustez lortzen den emaitza guztiz desberdina da eta asko aurreratuagoa. Ez lei, ni respeta zeuri, eta zu niri respeta. Persona bat ez badao entzuten gauzan, inoiz ez gara barre etzen beraitzik. Kedanak gara ez personak.